Fake news, egia ostearen egiak. Nola dakizu munduan gertatzen denaren berri? Albistegiak ikusten dituzu? Jartzen duzu irratia? Edo sare sozialak dira aktualitateari jarraitzeko daukasun lehioa? Gero eta gehiagorentzat da hala. Albisteek forma berriak dituzte orain. Bideo biziak, txioak, memeak, milaka mezu eta irudi jasotzen ditugu. Batzuk guk bilatuta, beste asko bidali egiten dizkigutelako. Edo algoritmoak hautatzen dituelako gure partez. Baina informazio golde horren erdian nola dakigu zer den egia eta zer ez? Albiste faltsuak, erdi faltsuak, egiazkoak eta publizitatea dena batera eta nahastuta jasotzen dugu. Baina gai gara manifestazio baten irudiak aurtengoak edo duela 5 urtekoak diren argitzeko? Edo badakigu irudi manipulatuak bereizten? Fake news esaten diete batzuk, albiste faltsuak euskarara ekarriz gero, baina albiste hitzak berez egiazko gertakari bati egiten dionez referentzia, zuzenagoa da, behar bada, bulo edo gezur hitza erabiltzea. Gezurrak aurpegi asko ditu ordea, eta buloak mota askotakoak izan daitezke. Helburua dena dela hartzaileongan eragitea da, errealitatea edo horren zati bat desitxuratuz. Kaosa sortzea izan daiteke asmoa, edo kolektibo baten kontrako jarrerak auspotzea, edo batzuetan baita iruzur egitea ere, etekin ekonomikoa lortzeko. Informazioa boterea da, eta informazioa kontrolatzen duenak, agenda mediatikoa eta politikoa baldintza ditzake. Baita gure iritziak ere. Albisteen eta gezurraren arteko harreman gora beratsua ez da sare sozialekin abiatu. Jatorriz, hedabide handien esku egonda iritzi publikoa baldintzatzeko boterea. Telebista, egunkariak, hedabide horietan eragiteko gaitasuna duten lobiek edo gobernuek izan dute izatekotan, gertatzen ari denaren kontakizuna nahieran egokitzeko aukera. Baina sare sozialak eta smartphoneak gure bizitzan sartu zirenetik aldatu dira joko arauak. Hedabide handiek jarraitzen dute informazioaren banatzaile garrantzitsuak izaten, bai. Baina orain, sarean dauden beste milaka herritar, eragile, bot eta abarrekin konpartitzen dute kioskoa edo erakusleioa. Inoiz baino informazio emaile gehiago ditugu. Horrek ondorio onak izan ditu, bai eta ez. Urte batzuk atzera eginda, bazirudien blogek eta sare sozialek informazioaren transmisioa horizontalagoa egingo zutela. Hala izan zen, hein batean, ia denon eskura dagoenez ikusten dugunaren argazkiak edo bideoak sareratzea lehen baino zailagoa da zenbait gezur aizatzea. Eta bertsio ofizialera mugatu beharrean ikuspegi gehiago ere ezagutu ditzakegu orain. Baina ondorio kezkagarriagoak ere baditu. Agerikoena da, edozein pertsonak zabalditzakela mezuak edo irudiak kontu anonimo batekin edo boten bidez. Baita, gezurrezkoak ere. Kazetariek badute jarraitu beharreko kode deontologiko profesional bat eta okertuz gero, arriskuan jar dezakete euren sinesgarritasuna. Baina kontu anonimo batek ez. Izugarrizko salaparta zor dezake, gero horren ondorioak pairatu beharrik gabe. Fake news delakoen arazoa ez da gezurra direla soilik. Arazo nagusia da egiazkoen antza handia dutela eta horrek bihurtzen ditu arriskutsu. Sarri, hedabide itxurako kontuak dira halakoak zabaltzen dituztenak eta hala errezagoa da hartzaileok amua irentztea. Eta zergatik egiten dute hainbesteko bidea gezur horiek? Askoz denbora gehiago behar delako gezurra den edo ez egiaztatzeko, gezur horiek zabaltzeko baino. Fact-checkina esaten zaion hori egiten duten profesionalak badaude, konprobazio lan egiten dutenak, baina denbora behar dute. Eta zerbait gezurtatu denerako askotan kaltea egina dago jada. Gainera, Instagram bezalako sareak adibidez erabiltzaileak bertan mantentzeko daude diseinatuta eta horrek zaildu egiten du informazioa kontrastatu ahal izatea. Dena dela, badira gezurrezko albiste horiek identifikatzeko moduak. Hona horretarako helduleku batzuk. Bat, erreparatu edukiari. Datu fidagarriak ematen ditu? Inpartziala dirudi? Iturriak aipatzen dira? Bi, hedabidea arakatu. Ezagutzen zenuen aurrez? Nor du atzean? 3. Aztertu kazetaria nor den. Ez bada izenik inon ageri, edo bilaketa eginda ez baduzu kazetari horren ibilbideaz deus aurkitzen, albistea gezurretazkoa izan daiteke. 4. Egiaztatu ea irudiak lehenago erabili diren. Googleko bilaketa baliatu dezakezu horretarako. 5. Begiratu nork gehiago zabaldu duen. Fidagarria bada, litekena da, zure erreferentziasko kazetariek eta hedabideek ere zabaldu izana. Testuinguru horretan sortu da hona ekartzeko modukoa den beste kontzeptu bat. Post egia edo egia ostea.
Gure garaiak postegiarenak direla esaten denean, esan nahi dena da emozioak eta sentimenduak egiaren gainetik daudela. Beste modu batera esan da. Iritziak gure ganatzeko orduan gehiago begiratzen diegula gure sentimenduei edo aurre iritziei datu objektiboei baino. Komeni zaizkigun errelatoak besarkatzen ditugu edo bat datozenak gure ustezko ikuspegiarekin egia zein den argitzeari denborarik eskaini gabe. Eta zergatik gertatzen da hori? Algoritmoak gure joera eta zaletasunen araberako edukia erakusten digu, baita publizitatea ere. Hori gutxi balitz, gure gustuko pertsonak eta referenteak jarraitzeko joera dugu denok. Horregatik, bizi gara errealitatearen argazki partziala eskaintzen diguten burbuila mediatikoetan. Eta horrek, gizartea polarizatzen du oso kontrako ikuspegia duten polo edo mutur desberdinetan banatuz. Horrela, askoz zailagoa da egiaren antza izan dezaken errelato bateratu bat osatzea. Horra erronka batzuk, guk euskaratik eta Euskal Herritik asmatu beharko ditugunak erantzuten, baina mundu osoari eragingo diotenak. Errealitatea desitxuratu dezaketen teknologiak ez dira ingelesez edo frantsesez bezain finak euskaraz egin behar dutenean. Baina akaso ez da beti horrela izango. Asmatuko dugu gizarte eta komunitate osasuntsuak eraikitzen errealitatearen irakurketa oinarrizko bat konpartitzerik ez badugu?